Olgetan benetan. Jolasak gizarte bide. Olgetan egitea gure izatearen muinean dago. Umeak berezkoa eta beharrezkoa dau jolasa gorputzez hasteko, buruz jazteko eta lagun artera egiteko. Amaren sabelean sortu ginenetik gabiltz jolasketan. Nagusien barriketak eta kantuak entzunez, olgetarako bidea asmatzen hasten gara. Umeak titili eta tatala kantauaz batera erritmo bat hartuko dau. Berbetan ikasteko joko jolasak erabiliko ditu txiriki txaketan. Oinez lehenengo pausuak emoteko be, tikitaka ikasiko dau. Eta hortik gora, umeek umeakaz jolasean egiten dabe alkartzeko lekua eta ikasteko bidea. Olgetan jakiten da benetan nordan. Garaian garaiko eta lekuan lekuko joko jolasak dagoz, baina oinarrian jolasa danean da bat. Umeak inok ezer esan barik daki jolasten. Odolean daroa eta berez egingo dago olgetan, askatasun osoz, baina aldi berean ondo araututa, zorrotz bete beharreko legeakaz. Umearentzat jolasa ikasbiderik sendoena da. Nagusiok mugatu beharrean bultzatu beharrekoa. Ez da ba alperreko denbora galtzea. Jolasean erakusten da umeak bere izate osoa. Nortasunean sendotzen doa. Benetan egiten dau olgetan. Inoz, indartzuena izango da taldeko buru. Inoz, argiena izango da gidari. Jokoa da umearen izakeraren eta nortasunaren ispilu. Eta jokoaren bidez apurka ezagutuz doan bizinguruaz jabetuko da. Eta bere egingo dau. Aurrak aurlan. Edo umeak Madrilen be ume esakerek argi erakusten deuskue umeek alkartzeko eta alkarregaz jolasteko joerea daukeela. Alkarren arteko jolasketa aberatza dabe ikasgai eta gizarteratzeko ikasbide. Hemen naizan, laster topoko dabe zelan, segaz eta nogaz egin olgetan. Gurera etorrita, Galdakaoko herritarrei euren ume denborako jokoen gainean galdetu eskero, erantzunak bizikera desbardinen araberakoak izan dira. Ze garaitan bizi izan diran, herrian edo auzoan, neska edo mutil izan, denboran atzera eginala, normalena umeek euretara olgetan ikustea zan, askatasun osoz, sarritan arriskuaren bildurrik barik. Inguruan eukiesan egur, makila, harri, zein txirrinkolari bizia emonaz, edota kilkirrak harrapatzen zein txoriabiak ikasten. Gure egunetara etorri eskero ostera, umeak nagusien ardurapean eta begipean dagoz, herriko plazan alkartuta, jostailuen pentzuan sarritan eta era guztietako gailuetara lotuta. Galdakaon, eskola inguruak eta plazak izan dira oraintzur arte jolasleku. Kurtzeko plazea, plazagorria, lehenago Zuazuko eskolen ingurua, eta auzoetan Elizondoa edo etxe inguruak. Horrezaz ganera, lehenago naturagazko hartu emona estuagoa zan. Errekea olgetalekua proposa zan, kiskailuak eta kangrejuak harrapetako naiz uger egiteko. Mendiabe, urrin joan barik oso egokia azerika zein kukuka jolasteko. Beste erabateko jolasetarako, taldeka edo ekipotan egiteko adibidez, lehenengo zotzetara egiten zan nogaz olgau erabakiteko. Eta horretarako formula edo modu bat baino gehiago batu dugu. Joko mota asko dagoanez,
zehozelan multzokatu egin ditugu, jardueraren arabera. Alde batetik, lasterketak edo galapan egitekoak. Bestetik, ostondutekoak. Talde bat ostondu eta geratzen danak haren bila joan behar dauenekoak. Saltoka egitekoak be asko dira, bata bestearen ganetik salto eginez, sokeagaz, gomeagaz, harritxuagaz, hanka baten gainean, jaurtigitekoetan, harriak, burdineak, kanikak, txapak, era askotakoak dagoz. Habilidadekoetan beste hainbeste, diaboloa, trompea, kromoak, zapakonak. Imitaziokoetan, nagusiek egiten da bezain jarduera antzestekoak sartzen dira. Jatekoak prestetan, erosketak egiten, edo medikuena, gurasoena zein irakasleena egiten. Jaietan egiten diranak be badira. Herri kirolak, sarritan taldeka kuadrilen arteko dema modura. Umeen jolasak, talde kirolak, saskibaloia, igeriketa, futbola, eskupelotea. Galdakaon bertan bitxikeria batzuk be ezagutu dira. Goitiberakaz batera, ohei jaitxiera egiten izan da herriko erdiko kale nagusian. Edo, atxur jaurtiketea. Landa zabal batean atxurra zeinek urruinago jaurti. Animariakaz egitekoak, aldi baten ohikoak ziran. Soka muturra, zezenkoa sokeagaz lotuta edo solte jendartean askatuta. Astolasterketa, hau be, herriko kale nagusian egiten zana. Txarri harrapaketa, koipeagaz ondo igurtzita labanekin daian. Gaur egun ostera, galarazota edo txarto ikusita dagoz, eta nekez egiten dira olakoak. Baina, ordezkoape bilatzen dira batzuetan. Auzo, edade eta sexu desbardinetako barri emoileen ahotikara entzungo dugu Galdakao nubeek zetan, zelan, non eta noga solgau izan dabe. Baita sasoi bateko eta gaur eguneko jokoen arteko aldea be. Edo zelan be, umeak ume, hemen zein Parisen. Eta, klaro, egunero joaten zielez bendegia Gazbilbora, enbiarrezen duen, por ejemplo, eratu ziren zestilekadak eta zestokadak tomatiak. Da tomatiak ukiten zebelez hori botike azule, garbitu inbiarrizten zen, epini biarrizten zen klaseak. Bai berdeak, gero belegiek edo danak. Eta, klaro, ume-umetari gartu trapo eta garbitu eta garbitu. Baina egiziten bazien igual. Da, klaro, etorten nintzenean da. Baina hori egiten zendu esan, ja behar modure zendu hartuten jolasa da. Eski obligazio modure. Jolasa izaten zen, igual gero bialtzen dut zuen, jaon idiek. Landa baten, egote zintzen jesarrite zerin barik. Da gustura egote zintzen. Ze beste izaten zen, biharra. Biharra. Eta iturrire joateko izaten zen, kantiplorea hartu bizkerrean, da zelango aldarrak. Eta zertan igerten dozu gehizen ezberdintasun hori? Honek ukin deuriela, orzino gehiago, musikea bestea. Denik goien bizi orduen, klaro, urrin orduen esan egon, kotxerik esan egon, ez da orduen, ni egoten nintzen ja, etxean denpora gehiago arratzaldeatan da hori. Da honek aprobetxe deuri esarek orduek geusek ikasteko. Entretenimientu eta ikasi, gustu hartu geuseri. Ni bilin nintzen moduen gero josten Bilbora bestera, bai, ni nintzen baina honek ukin euri gazte hau denporea horrango geusik ikisteko. Txikiteri, Kastolarra joan 3 urtegaz, eta ies egiduen geuse bat edo beste. Hombre, baina estraskolarretan azten zanenan gauza bide dauz. Igual musika ikasten duzu, baina ordu gitxia bolgetan duzu, bai. Badekoz biek, ez? Beste bada zaintza. Ze gu eskinen gurasoakaz patioan egoten. Danoko bete ginen patioan solte,
nebarre bat gure artean zainduten gendu zen. No sepinan, ama batek urtetan zuen balkoian batera eta begitu, baina da non artean, zan holan zaintza kolektibo antzeko bat, eta ordan ezkendun behar ondoan egotea. Gaur egun, ume guztiek kanpoan dauzenean, urte askotan dauz gurasoen begiradapean, ez? Esaten dut gure etzea Gurutzeko plazatik 40-50 metrora dagoela, nire ama inoiz balkoira urten eta gedar bat eginde, entzuten gehuntzen kasurik ez egin arren, baina, nik uste dut leku segurua zala, eta inok ez euskun, inondik inora pentsatu ezeren egingo gugaz etortea, are gitxiago, gehienez bila etortea oso berandu bazan eta etxetik ez baginen agertzen. Baina askatasun osoagaz urteten genuen etxetik, eta askatasun osoagaz boltatzen ginen iserdi baten edo nekateka eginda. Nik uste da aukerak oso baldintzatute dauzela inguruen umeak bitetik ez edo ez. Osea, inguruen zure adineko umeak badauz, olgetak, nik uste dut, garantizeta dagoela. Karo, espadeko zu adinekorik, igual hor gatzagoa da, ezta? Ze, zure adinekoak az bazauz, edo lehen behintzat, edo zen gauzagaz jolastuan zen. Gero, nire generazioan, guia herrien bizi ginen eta aukera biak ukin gendu zen. Edo baserri inguruen egon, edo herrien egon. Eta jo bakaz ikustotan ezberdintasun handi bet da alde batetik patioa utzik gelditu zen. Orduan, eure bizi izan dire patio berean, baina guk ordu pilo egin duguz patioan horretan eta eurek ez da umerik patioan. Orduan, nik ezetutota zen Galdakoko gaur eguneko umeak parkera doaz. Eta parkean dauzdanak masifikeute, baina ez dauz umeak patioetan euren kabuz holgetan. Aldatu da pilo bat. Eta eskertzen dut nire etapa horretan bizitza. Ointxe kalera zoaz eta ikusten duzu adibidez, plaza gorrira noa ointxe, eta pena pilo bat emoten dut, porque ez dago inor. Eta lehen joaten ginen eta ez neukan lekurik porteria jartzeko, porque pilo bat pertsona zeuden, pilo bat aur eta burrukan, benetan burrukan, porteria onena, plazako porteria onena hartzeko. Nik uste gehienetan mutilek, zekaro, neskak horretan bakizu, estereotipoak, neskak ez da horren beste korritzen, neskak ez dira horren lehiakorrak eta eta mutilek, gehienetan mutilek, baina karo, gero, jende falta bazan, ez eguan beste remediorik neska bai onartzea, ala beharrez, ez da. Eta zuk eskolan edo kalien bereiztuten izan duzuz ze jolasak diren edo ze entretenimentu erabiltzen duen neskak eta zeintzu mutilak? Bai, oso desberdina gainera. Ni hasieran igual lagunekin, neska lagunekin, edo kantak edo esen inolako lehiarik egoten. Hori esan dizuan sokasaltoan, gero bai zegoen goma bat, bi jartzen ziren muturretan gomarekin eta gero besteak abesten eta egiten zituzten saltoak edo. Eta hori, ez zegoen inolako lehiarik eta helburua zen ondo pasatzea eta listo. Eta gero mutilak ikusten zenituen beste aldean, ez dakit korrikan, beste harrapatzen, futbolean, kirola, saskibaloian, eskupilotan, o lo que sea. Hor ja sartzen zen bai lehia. Eta beste da teknologia. Asko engantzeko. Gauza batzuk horak, baina beste batzuk engantzea dire teknologian bai, ez? Orduan, bai ikusten dut. Dona katona? Dona katona, zutondoa, naitona, lepotibera, pituna, atera neskapuntuna, azeituna, babar, tokatzen zaionari zu. Padezonez, da hartazien eta paperan eta horrek, irure. Egiten genuen orduan sosketa ez, ekipoak aukeratu eta hori guzti hori. Zer zen hori sosketie? Hori, batez be pare sinonez egiten genuen, hori erderaz egiten pare sinonez, egiten zen batek, ateraten den atzamarrak atera, eta toketan jakonari aukerak egiten hasten zen, eta
gu normalien azerpiez. Bata bezin horri eta holan aukeratzen du. Bi jarri eta, lehenengo heltzen zanean bestia inkara, are zan lehenengo aukeratzeko. Eta horren hasten zan, jentia aukeratzen, amaitu arte. Hori lehenengo, gero bestia eta holan osatzen duzen taldiek. Eta gero piez bebai. Eta zelan da hori? Jartzen ginen zutunik eta piez esaterakoan, denak hanka batekin erdian zeuden. Eta piez esaterakoan bi aukera zenituen, bat hanka mantendu edo bestela kendu. Eta orduan, zuk hasieran aukeratzen zenuen minoria edo maioria. Eta orduan, minoria geratzen bazen adibidez, minoriak zen irabazten zuena edo alderantziz. Arbolatara, txoriek, bedarrak, horrikaz, zer egiten zen duen? Txori txikitsuek, abi etopeta baginu zen, etxiten guntzen apurtxo bete egin ditezan, da gero, hil egiten ginu zen da jan, txori txuek. Lumetute jan? Jan. Bai. Eta... Igon arbolatara, basrentzen moduen. Gero, errekara taulan? Errekan ibilizarien? Asko. Eta orduen joaten ginen, bai, pasapaburuak hartzera, bai barboak edo sarboak esaten nintzen, geldi egon zelako, eta gero, gehiago mugitzen eta handiak egin baino lehen, ez tegitzen denbora behar da, ben horrek loinak egiteko, baina kiskailuak, guk kiskailuak harrapatzen joaten ginen. Eskuagaz edo sare moduko zehosegaz, baina arek bizkor ibiltzen ziren. Errezenak hartzeko, sarboak edo barboak ziren geldi egon zelako. Joaten gintezan, egunez da geubez. Da, además, kangrejoako iten joaten gintezan, altzetan ginen arrie, sartu esku eta sarreten sugia pebaiko jo. Sugiak? Sugiak arrien azpien. Eta kangrejoak egozi, eta gero tomateagaz eta botaten gintzen perrile gitzi egoten zan. Da txorizua zatitxuekaz, da gero uden egiten ginen, holan gure errekiak egiten zuen, holan errekondo bat. Eta esaten gintzen potxingoa. Da han egoten zan ur sakona. Eta han ikizten ginen guk uger. Bildurregaz, baina, bueno. Neskape bai? Bai. Urte askotan, Elizaldeko Elizea egonda abandonetaie. Alboan biziten ziren giltzukite horienak. Eta arekan kanpatorrera egote horien indabazikitako hartoa da horrek eus. Eta gu neskatotxuten joaten gintzezan eta gero kanpatorrera. Eta egoten ziren zaguzarrak, kanpatorre. Bai. Ez nien bihurtzen? Bai, ni ademaz deko solango zer batzukan sartuteko eta purtsu beteta ikusi da, egin joz ikusi dute batan bateri holan aginke, kusarra eta gu ensegida bajatuten gintzezan karakolesko eskilarea dau, da, bai, Elizan asko elgedo guk neskatotan. Eskolatik urten eta gero gu kalera joten ginen. Eta landetan ibilten ginen, hartzen gendu zen matxin saltuek. Eta karrerak egiten gendu zen eurekaz. Apurtxu bat gogorrak izaten ginen bai. Hanka bat kendu, beste bat kendu, eta ia nokire bazte bat. Grilluek soloatan da pasartu lango atarraten gendu nolan bedar luzetxuet, da iten gendu zen kilikiliek, da urte eta jantza, abestuten entzuten gendu, da gero areri txirri kilikiliek, eta urte da potetxu baten sartu, da txirle hori lora behiegitxu batzuk infiniten gentzen letxuke zatitxuet, da etzean, bentanan, da kante egite horien, denpora partidean. Batzuk erositeko eta bestatzu piniko. Gai dituz epai, eronek tiratxinaz horrepe kukiten gendu zen, matizioak erosite edo nun baiten hartute edo danako. Da, zubilean darak eta joteko zer batzuk egiten dut. Gol bataz, hola, eta pintza bat josi, da beste muturrien untze bat. Gomiaz eta beste pintza baten metalesko hori erdiko moioi, horra dutute, atzeko pintziaz, heltze dut zaun, urdin asko zer horri, askatzerakoen gomiak, gomak bere dietzotzen da, zerak zertzeko da. Eta, klaro, joaten gintzen haren barrioatara. Danogetan ginen eskondekitera.
Baina, klaro, eskonderitera hartu artean ostundu behar. Baina, klaro, hartu artean ezkeiten egin zuen triskantzak itzelak. Da, erango baserrikoak zagatituzku. Baina, han olgetan gendun, Alize deitzen gehitzen nolan, Alize. Lize zen, leku bat non harrapatuta egozan pertsonak gelditu behar zirean, eta libre gengozenok edo, nik egia esan nahiko korritzen neban orduan, eta orduan, Lizean egozanari libretako, joaten ginen ara, adibidez, libretako esaten gendun, por mi, por todos mis compañeros, ezta? Eta orduan danak libratzen ziren, eta korrika baten eskapatzen ginen, harrapatu baino lehen. Bestela barriro gelditu behar zinen ara. Hori, lasterketa gehin eskero edo pañolito, talde bi egiten gendu zen. Eta orduan, bata erdizen gelditzen zen, pañolito, hori, tela bat edo analgo, pañolo bat eusten. Eta orduan, hemengo boste egon baziren, eta beste aldien beste bost, bakoitza zenbaki bat eduki genuen. Baina, jakin barik, bata bestia zei izan. Eta orduan erdiz egoten zena esate ban, bat! Eta alde bakoitzatik, bata eukana, urdeta bat. Eta, bueno, lehenengo arrapauzkero, bueno, eta, karo, harineketan inbier, beste aldeko ez arrapetako. Eta orduan hori, danak elimino gorte, eta hola nire bazten den, no? Da, gero, beste izan hori. Baloi bat jokatzen gendun, pelotan bataz edo. Da, ordenen, baloi eukenak besteren bat jo behi eban. Banek esan. Da, jote bani, orden arek jo bian besteren bat. Handaineketan ikusten baloia, ez da. Da, elkar joten, baloia esan. Hola txiki. Hori, harrapaketan, gero poliz eta kakoz, bebai, taldean jolasten zen. Bi talde bata poliak ziren, poliziak, harrapatu behar zituztenak, eta kakoak, lapurrak, harrapatuak zirenak. Eta orduan, denbora tarte bat zegoen kakoak eskutatzeko eta poliak harrapatu behar zituzten. Galdakan ohitura handiz egon da jaietan goitiberak lehiaketa edo bajada edo nolako egon da. Eta orduan batez jaietarako jente ibilten ginen prestetan. Nik ez dut hartu parte seguro ez, baina beste batzuk goitiberak egin eta parte hartu eta berian okeite ban goitibera honen, frenoak eta dana alako ziren. Eta rodamientu, kotxion rodamientu, egizak zer, bueno, hola. Gehien soka eta gomak, bebai. Bai. Niri gustatzen jaten zekaro, gehienak kantetan ziren. Nire ume aroan danak erderaz. Ez dut gogoratzen, bapez euskeraz. Orduen, primera ziren, bostakite orkatiletan edo belaunean, ez dakize, gero, segundas, terceras, cuartas, gero eta gora, ez dakit azkena basan hemen lepo aldean edo, neskek horretan nik uste beste trebetasun batzuk lantzen ebezela, tartean berbetea kantatzea eta hankan harintasuna. Guk txorro morro pikotaiok esaten gontzen bat jesarrite edo goten zan, ezta? Eta hila da nolan makurtute, astoa alez, bata bestean atzean esku emonda, igual hankapetik edo iten gendu nolako hiladea. Bate buruen eta beste danak. Orduen batekin behar zauen salto eta joan saltoka aurreraino. Salto indegera ailegetan zintzizan burue egoan lekure eta orduen buruek eskututen zauzen Claro, baina beste zara bat. Txorro, morro, piko, tallo, ke? Morro. Piko. Txorro, morro, piko, tallo, ke? Eta orduan, segun eta zein ipinten zauen, salto egiten zauenak, asmatu behar zauen, zein zan, morro, eta bi baeukan asmatu, eta orduan aldrebez. Desguko nahitik. Kambiatu zan, bai. Ja, purtsubetan ditxo, gazela eta hori, mutiko txok etorten ziren. Eta horretan duen duen, akruz bollo kampanario. Eta zer zan hori? Hori izin zen, oran pareu kukulo oran, da bat abesten ganean, da ipini, cruz, bollo, kampanario. Da sarteta buena,
despazen nazartetan, segidu. Marikatara, iten gendun, harri lixutxuet. Eta normalmente iten gendun, laukibet, eta bebai iten gendun, bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eta bueltia emona. Eta gero bardino. 8, 9, nazite, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3. Eta beste bat, ez dakitena bere izena, segur deitu den La Piedrita. Eta esan, hori, 6 lauki eta harri epasetea batetik bestera. Ez dakit esan dekun izena. Deko 6 lauki eta harritxu bategaz pase behar zu lauki batetik bestera harrie. Edo iturrizekin, horrek txapakin. Lehen, marino eta honek eta ez esazoien, ipintzen gautzen zen, iturrizek esatzen marino, orospen edo arpeize, ipini eta lurrin iruditzen zen ibilbide bat, turreko zer bat edo, zerakin eta, batxandaka, botan bidezetzen zen, da bidetik urten barik, noke lehena maitu ibilbide eta baina ikastolan be jolasten ikotxo. Ikastolan lagun batek ez tegi berak asmaiku da, edo bere kalekoren batek edo garriban joko bat. Berak esatzen, alitroje esatzen, egitzen lan, berez. Ez dut ondo goratzen, baina zen, nola makila bat, metro erdiko makila bat, eta beste txikitxo bat. Mara, 5 zentimetroko beste bat. Da, min bi euko zen, txaplan bi. Eta orduen, talde bi itizien. Eta orduan, makila hundizaz, jote zen, makila txikiago hori, mutur baten, orduan, gora jote ban, eta gero, bestiaz, luziaz, join birizitzen. Orduan, beisbol moduko bat, baina makiltxo biraz. Da, orduan beste taldiek, harrapoen birizitzen ban. Da, harrapa euskero, orduan, honen beste puntu, eta orduan, eurek botetien. Eta harrapa euzik, bote bateaz harrapa euskero, beste, holan gozo zen, puntu erdizek edo. Eta harrapetan entze benien, bota eban taldiek, asmau biharri zite eban, zenbat makila esan, zure hortako zenbat makila esan, bota zan lekutik eta jauzan, beste txikituan jauzan lekutik. Alinke, jolazten gendu. Zer zan alinke? Pues burdinezko gauza zorrotz bat, eta karo, leku bigun baten, albazan lur biguna edo area edo gehienez, baina hori izan behar zan, karo, mendian edo zelai baten edo, eta ia zeinek sartzen eban inke hori sakonago eta bestearen ondoan edo, egia esan arauak ez ditut oso ondo goratzen, baina tak hori gehiago zen hori inketako, ez da? Eta izan behar zen apurtxuet astuna, zorrotza eta errez manejetako, ez da? Osea, errez botatzeko. Da, inkera eta bebai. Baina jolazten genuen burdinakin. Obrako burdinai puntak atara, hori ez da baten batek jarri ban, da harekin puntakin jolazten genuen. Oine, hori pestute galazotela. Golo puntakin joetekin ikastolara. Futbolean edo baloiagaz joko desberdin asko, betikoa jerseri hartu eta porterie ipini eta mundialitoa, gol portero, memori iten egon nazen, gol portero, edozin futboleko partiduek edozin eratakoak eta egote zan jente guztie banatu eta ekipo biten ipini. Gero eskupelotea bez dute zan, eskupelotan be ibilten gitze zan, batez be primitara hogetan genuen. Da primitara be, beti izan primi eukena, eta gero erdibana zana, media ziten zana, eta horretara asko jolastu izan dugu. Eta guk ondoan frontoi eukin gendun. Orduenan errezau bazan olgetea, kotxe barik, SSB barik, eta gu astokilloak ginen, geu be astokilloak ginen. Da, pelota bategaz barrenoia eta kanpo kemao eta olakoak. Barrenoia zer da? Barrenoia da kanpo kemao nantzekoa, baina pelotea gogorriota, esan gure bat, joten.
Bueno, apur beti bardinek, ez da, baina barrenoia txuteute. Izaten zan jo beharrean eskuegaz, bai, egoten ziren talde bi, eta esaterako eskumako taldeko kapitana jartzen zen eskerrekoan eta alderantziz. Eta orduan, bai, porteru egon beharrean norbean, beste aldean. Eta orduen elimine hauen behar ziren kontrakoak. Eta orduen kapitaina zana joen behotzen peloteagaz kontrakoari eta joten baeuen elimine egiten zan. Karo, kanpo kema usan eskuegaz eta formal, baina barrenoiagaz ja pelotea txuteute eta joten izaten zan. Tabak izten ziren etxekoak. Bai, arkumia jaten zeurinean, garbi-garbien, da aregaz olgetan ginen. Baina hori bakarrean barik lagunekaz. Lagunekaz, jesarten gitzezan zelaien, korruen ipinten gitzezan zelaien. Da kromo atara. Efiniten zen, igual 3, ez? 3 kromo. Eta holan ez, hol baten ganean. Eta holanin, da, buelte emote horinean da, arpeiek orantzaiz paretan jakienean, arek libasiten zendu zen. Baita gero esatutzen esan da, esate baterako jaurtiteko tronpeagaz olgetan gendun asko. Tronpeagaz holango borobil betiten gendun zeleien tiza bategaz, edo ostean berezko forma bat baegoan, esate baterako baldosa bat edo baegoan ondo ikusten zana zer zan leku hori, botxora olgetan gendun. Hasiketan dana botaten den trompea arabarrure, da trompea gero erdi jausten hasten zanean, batzuk barruen paretan ziren, da besteak kanpoan. Orduan, kanpoan egoten zirenak, segiduten hemen trompea botaten, da holan gero eskuen hartu eta botan zein du besteari pikotazue, trompan pikotazue emon, da bestea aterateko. Aroa, nebeak egiten zeuen, bizikleta zar baterik kentzeotzien radioak, eta geratzen zen jantia bakarri, barrukoa. Eta gero, aitek itotzen olango beste burri zati betegaz ipintotzen olan ube baten modukoa, eta gero lan busten luze bat, eta aregaz ibiltezien kamino eskinetik. Ez guk aroa, garri bueltako aroa erabilten gendu. Hori iten da. Hula hop, ez baina... Eta gero palilloekin euken dezontazue bai. Horre, palillo pilo bat kolore dune ziren, bota, eta izan, atarain bihar besti mobidu barik. Ariekaz, holango joko bat egonen zen, arie ikinte zen holan, da orduen formak emoten jako zen, eta gero beste batek hartzean hauen, eta emoten zen, eta, hainbete forma diferente egoten ziren, horretara hogetan genuen. Eta gero ariegaz, hau ja etzekoa gehiago, etzekoa txepetxea bat, txepetxea txorie da, ez da, holango intxaur erdi betegaz, intxaur erdieri holango ari beti pinten jakon eta areri sotz bat sartu, da holan bueltak emon, da holan iten da takata, da holan txepetxean zaratea iten zauen. Hori gaukiten gendun, etzean, etzeko kontu eda gehiago. Aitek eta erakutzite eta ausoko batzuk eta holan. Diaboloa da holan palu bi, tanborra joteko moduko palu bi, eta gero dauz zulotxu betegaz sujeteute puntera. Eta gero izeten zan karreteak direzen modukoak arien karreteak, baina gomazkoa. Izeten zan holango tamainukoa, eta barruen holan sakono estu hau eukiten zeuen. Eta egin behar ezte ginen paluen ganean holan ibili. Bota gora eta ostara behartu. Fallo egiten ginen, baina denporeak pasatzen ginen. Da gero, zuek ez dakiteko izan duen, baina joioa? Ez. Ai, gora eta bera ibilteko. Bai. Hori nik ikusio eta labeagaz. Ez, hori, gora eta bera, eta gero abiliek zirenak egite zore esan irudiek, eta ez dakiz zer, baina nahikoa zan gora eta bera gure sasoian horitea, ez da? Bai, jokoak, badozen guztiek normalean kalera eskendu makatuten zerik, baina holango tablerurik eta horri bai etzean asko, partixek eta ajedreza damak eta holango jokoa, gero, orduen, Juego Reunidos da horri danak abentzen joko pilo bat dana patera, holangoak asko. Da gero, kartatan be asko etzean hainbet joko, da lagunekaz be hainbet joko. Ez txikerretan, ja kartakaz apurbete
Ze edadegaz pentsetan zu, ja? Ba, ez dakit, ja holgetako moduen, etxean edozin edadegaz, ez dakit, ze azkenean holgetan gendun edozelan. Baina lagunek azkanpoan ja, gehiago, igual, 12 gorantza. Gurean sakratu edo partxize. Esan gure bat, emoten daule lokerie, baina ondinokarren batzen garenean partxizean iten du. Edo kartatan. Gero bai geneukan kutxa handi bat hori legoz beteta, eta hor egiten genituen gure piezak eta gure hori. Horre bai, saku karrera goten ziren, arrautzakin koiara bat ipinita arrautzak eroan, hori bai. Herri kirolak egiten ziren. Herri kirolak. Horren nauzitxuetan. Eta gero zelan da, hori begizek itxite eta otxara bat edo... Txulapiko edo Jobier. Txulapiko moduko bat, Jobier, eta bueno, gero aruekin bai, hori burdinezko aro bat. Pestan digo, salabe, hori ez dut akorda, baina hori urunena eta urena. Urena bai. Lehenengo, palangana baten edo uraz bete eta behien txamponen bat edo osokiran bat edo hori hartu bihar lehenengo uretan, da gero urunetara paso bihar. Eta horrek hartzen holantxik. Aguagaz. Bai, aguaz dana. Lehenengo uretan eta gero urunetan. Txitxirri mitxirri komela pan, zure semea errotan, txikien urunik ez, joan bide bat ez topen neuen nerbi bet, jertin ontzen askerreko, jertin entzen harri handi bet, atara nontzen eskerreko begi handi, gorri handi bet, zele minekan pa, gari buru, txirri pist. Gero? Ez, gero koi txirri pist, eta kenduten batzuen eskue, ze beste batzuri itetzen zen. Eta kenduten bat duzun, baina despabere barriro edo, iten gendu. Edo, gero aitek erakutzikoa be honik atxe-amotxea, ez da atxe-amotxea perolipan, hori ez dakite jakin zolango. Bai, atxe-amotxea, iten gendu lan atzamarra egin izan da, atxe-amotxea perolipan, eure semea errotan. Errota txikerra klin, klan, Catalina bentan, korrentan, tipirripiton, Martin Zapaton, kainabera trompeta, laukirikon. Pero txirripitxarra bat, da txausta errapetan zauen, da orden, eta orden zer uleti tiritu edo koskos, ez? Holango sosketa moduko bat, ez? Beste variante batzuk badauz, baina, hau da, honik etzeko kontuak, ez da, igual, kanpoan ezen besten. Ikusi-makusi, da holangoak, ez da, igual, kotxea joaten gitzenean, edo paseo bat emoten gendunean, da ikusi-makusi, zer ikusi, da gauzatxu bet, zela tratatik azten dan, ez da, eta hori, holango berba jokoak edo esate baterako eskuetan zeuzer gorde, da orduen baiten genduen hemen edo hemen, bietatik baten, hemen espadago egongo da hemen, ezta? Eta holango hitz jokoak, ezta? Etxean, baserri, portalean horketan egin muñeka txukategaz, jantzi, eraintzi, da holango geuzekaz. Da gero juntetan gintzezenean, bi edo hiru bertakoak, duten gentzen komeditas ez den datxu beti pini, arbolan horriekaz eta holango gauzakaz. Horretan gokoratuten asko. Gero lagunekaz honek alaz tienditas esaten gontzen, ez da dendatara. Nik salduko zute eta bedarrak ziren, esan besterik. Baina, igual bat amatek ukiten zagoen, nik ukiten nuen lako joko bat platerakaz eta ez dakizelakoa. Da orduen, nik erongoaz plater batzuk, eta nideko katxarritoak. Bai, eta orduen, katxarritoak, baina gero egiten genuen batetik tienditaz eta gero egiten genuen zutean. Orduen, ja behin dendan erosikoa eta ez dakizer gero zutean, ingotzuz porru patatak. Gu bai, gu gorretara danak. Osea, medikos, a cocinitas, a mamás, a papás. Egin ditut abakeru eta hori bai. Egin ditut abakeru eta hori bai. Mosorratute da. Eta egoten ziren holango muñekatxu batzuk rekorteak iten ziren, hartaziekaz, eta gero jantzitsuak eta okitoin ziren. Eta horrek ipini, jantziek, kanbieu, oin guazara, oin sombrero ipini biadotzu. Jolastu fumetan, ze erropak eske egiten ziren patio hori begira. Orduan pinzak eusten zirenean, banatu egiten gendu zen eta zaren gure zigarroa. Egoten ginen patiotik bueltaka eta zigarra basoan berbaz. Antzerkide. Bai, aman takoiek eta jantziek eta bodako trajea eta horrek ifini. Ama esan makillajea eukitekoa, baina zeu zertxu egiten zuen da topa egiten notzen da. Orduan, arpeie polipolito ipini eta
Eta koiakaz jantziten hori bai, etxean, hori etxean.